Kaixo, Jon naiz eta hau da Geofisika Kuantikarako minutu bateko proiektua. Diegok eta biok sortu dugu proiektu hau eta Federica Zurzaeari buruzkoa da. Federica Zurzae doktorea materiaren fisika kontzientzatuan eta informazio kuantikoan espezializatuta dago, eta gaur egun Quantum Postdoctoral Scholar gisa dihardu Kaliforniako Teknologia Institutuan Caltech Informazio eta Materia Kuantikoaren institutuko kide da. Unibertsitatik ikasketak 2012 eta 2017 artean egin zituen. Ikasketak 18 edo 19 urterekin hasi bazituen, jaioteguna garai horretan kokatuko litzateke. Doktoretza zizan Escuela Internazionale Superiore di Studi Avanzati osatu zuen 2021 batean. Caltechetik igaro ondoren 2025 Dublingo Trinity Collegeen sartu zen ikertzaile eta irakasle gisa. Eta amaitzeko Federica Zurzae fisika kuantikoan nabarmentzen da eta eredu inspiratzailea da zientzian bidea urraztea amesten duten emakume gazteentzat. Eskerrik asko entzuteagatik.